Laigor Sitezekin egindako fitxa bat gure sitean edo blogean jarri aldugu baita ere. Hori egiteko, hemen nago berriro nire kontuan eta nire fitxekin. Zabalduko dut berriro fitxa hori, eta hemen neukan aukera hori. Insertar en mi web o blog. Sakatzen badut, esan behar diot ez naizela robot bat, hori askotan eskatzen dute programek edo, sakatuko dut eta kontinuan. Eta hemen ematen dit kode bat, HTML kode bat. Kode hori kopiatzen badut, arrastatu eta kopiatu, egin behar dudan gauza bakarra da nire sitera joan, hemen nago site batean, editatzen nago ja, argile editatze moduan, eta zertatuko dut. Hori egiteko, sitez erabili baduzue, badakizue dagoela kapsulatu aukera. Eta kapsulatu aukera barruan, URL-aren arabera edo kodea erabiliz. Kasu honetan egingo dugu kodea erabiliz. Sakatuko dugu hor bertan eta itxatziko dugu kopiatu dugun kodea. Urrengoa egingo dugu eta hemen ja ikusi aldugu nola ikusiko den fitxa hori gure sitean. Bale, zertatu, hemen moldatuko diogu pizka bat tamaina, ikusteko osoa ikusteko, eta moldaturi daukagunean gutxi gora bera, argitaratuko dugu. Bale, argitaratu berriro, eta ikusten badugu nola gelditu den, ikusi argitaratutako webgunea, hemen bertan badaukagu ja fitxa eta ikasleak hor bertan bete aldu fitxa eta landana egin. Moldatu alduzu eta baina pizka bat handiagoa izateko edo, baina ja hemen bertan ikasleak egin aldu fitxa. Hau planteatu nahi baduzue, hori jolas moduan, nota hartu gabe noski, eta zuen siteetan edo zuen blogetan horrelako ariketa jarri ikasleek egiteko, primeran dago. Eta oso horrez egiten da, hori, aukera hori erabiliz. Aurreko aukera, insertar en mi web edo blog. Bueno, horretaz aparte ja, baita ere, kuadernoak sortu alditugu, adibidez hemen jartzen badugu fitxa batean añadir a mis cuadernos, nik badauka 3 kuaderno eginda, 3 kuaderno, baina egin aldut baita ere kuaderno berri bat. Venga, hemen dit bada ezin dut egin, ez dituzten, uste nuen baietz, baina venga, joaten bagara hemendik nire kuadernoetara, hor baditut nire kuadernoak, eta hemen sortu aldut berri bat. Sortuko dut froga kuadernoa, eta gero, badauka ja bat eginda, hemen dago, froga bi jarriko dut, eta badaukat beste kuaderno bat eginda. Gero kuaderno bakotxean, ikusi alditut, dauden fitxak edo ditudan fitxak kuaderno bakotxean. Kuaderno hori gero, gela batera edo gela batean zertatu alditut. Uste dut guztia ikusi dugula, Laigor Siten, bada zeo zer gelditzen bada da gelak sortzea hemen bertan, mis alumnos sortu alditut gelak, nik hemen baditu sortuta batzuk frogak egiteko, baina, klarun erabiltzen badugu, eta hortik kudeatzen baditugu fitxak eta notak, berbada ez da izango beharrezkoa. Dena den, utziko dizkizuet bi bideo baitare hori azaltzen. Nola sortu gelak eta nola kudeatu hemen ikasleak. Nik hemen baditut ikasle batzuk hori frogatzeko, bakoitzean eginda, baina, utziko dizuet bideo pare bat hori ikusteko. Eta baitare, beste bideo pare bat utziko dizuet, pizka bat aparte nahi baduzue
landu edo, ikusteko nola egin PDF-ak, nola sortu PDF-ak, ondo egiteko edo. PowerPoint edo Google aurkezpenak erabiliz, eta horrelakorik. Edo nola moldatu PDF-ak, hemendik jaizten dudanean PDF bat, hemendik deskargatu aldut, PDF bat edo beste leku baten aurkitzen badut aproposa den PDF bat, nola moldatu edo nola aldatu, izenburuak edo horrelakorik, behar baldin baduzue. Bideo horiek utziko dizkizu eta parte eta nik uste dut honekin, LiveWorksitekin egin alden guztia ikusita daukagula.